Lehenik eta behin, kalera martxa hasten dugun honetan, gure indarrik beroenak bidali nahi dizkiegu momentu honetan hiriburun gose greba burutzen ari diren gazte solidarioei, eta zelan ez, musu eta bezarkada bana, espetxetan baiturik dauden EPPKko kide orori. Bakea eta askatasunan aldeko oihuak gizarte zibilaren lelo ditugun honetan, barrotak igatzen jarraitzeko gure konpromesuan berresten gara. Hori horrela, kolektiboak berak marraztutako bidetik egingo dugu aurrera, errepresaliatu guztiak askatzea helburu, sasi guztien artean dantzan, izana traizionatu gabe da izandakoarekiko damu zantzurik gabe. Gazteok, konponbidearen aldeko baldintzak sortzen jarraituko dugu, independentzia, zerumuga eta amnistia jaiegun. Gora EPPK, gora zuek eta JK.